Gamelu. Ikusentzuleok ongi etorri, hemen Gamelu saio berri batean nola ez gurekin da Ilargi, kaixo Ilargi. Kaixo Tasio eta kaixo Gamelu zale guztioi. Bueno, aspaldin ez genuen saioikin. Bai? Eta top 2025 urruti datu dintzaigo, Behan dut urte dintzaigo bukaeratik. pixkat, bai? Aspaldi genuen prestatua, baina, bueno, lehauta bilega azken aldien, da Gauzatxoak, shortak. bata dala eta bestea dala. Eta, bueno, jakin dezazuen, guk top faltsuak ite urtero, ite dugu, guk urten zer jokatu duguna. Arrazoi, bai. Ez dute zertan aurtengo jokoak izan beharrik. Eta gaina top 6. Bai? Bakoitzak bere top 6 eite du, Ilarri joko ditun 6 bere gustokonak, eta nik nire gustokonak. Hoi da. Eta benga, zirutze izue. Bai, gauza da 10 gehiago iruditzen zitzaigula eta 5 motz gehatzen zitzaigun. Orduan, sande usatik ez. Top 6. Hoxe. Eta, bueno, joku batzuk berrigoak dira eta beste batzuk zarragoa dira. Orduan, danetik tokatuko zu, baina, gure 6 gustokonak, eta, nire kasun mentzat, kiston joko gira, Bai, Zurek bai, Ilargi? nik uste baiet. Az gaitezen beraz? Bale, ni hastena. Bai. Ados, nere 6. postuan Donkey Kong banantza dut. 2025 atea zen. Bueno, joku polemikoa, Hau bai, lehen urtekoa, Switch birako, esklusiboki, Nintendok garatutako jokua. Eta, akzio eta aventura jokua da, plataforma jokua, gure tximu maiteenakin. Eta, azesan, gutxi. Libreki esploratu, platano bilatu, eremu izkutuak desblokeatu eta inguru guztik deusestera gonbidatzen zaitun jokua izan zen, eta da, gaur egun norbaiteko hendik ez badu jolastu. Eta zer dituzizun? Onartu behar dut, 6. postuan, egia da, mekanika berrik ekarri zituen jokua izan zala, betiko bide plataforma horrekin puskatu genuen. Bane gintzen? Pelota. Luze. Ezin bukatu. Imaginatu. Baina, pasatu nun alako batian, eta esan behar dut, zakit ez ote den spoiler txikia, baina post-gamea jokua bino gehiago gustatu zitzaidan. Iritsi zen momentu bat, dana deuseste hoi pixkat errepikak horrein zitzaidala, eta platano asko inongo zentzuik gabe lurrazpineotea, eta zu bultzatu gabe, desafiokitea platano desente lortzeko, horrek azkenin aspertu intziala. Eta zure 6. postuan, Tasio? Zein? Resident Evil 2 Remake. 2019ko Capcomen jokoa, survival horror ezaguna, PlayStation bateko jokuan remakea. Oso remake entzutetxoa, ondo indako remakea izan zelako, eta, nola adaptau zuen PlayStation bateko jokuan bakizu nolako dian ez, eszenario fijok dira, personajek moitzaia, kontrol tankekin, eta hau da, gaur egungo Resident Evilan estilora, ez, sorbalda gainen kamara, eta estilo hortan nola inzuen adaptazioa, oso entzutetxoa izan zen. Bai, ez da, bikaina da jokua. Bai, oso erra da, historioa 1988an kokatzea, Resident Evil bat baino 1000 bate beran dugu. Bakizu, betiko historia, ez? Bate virusa dela medio, Raccoon Cityko biztanleria zombi bihurtu dela. Eta Leon S. Kennedy eta Claire Redfield gasolinera baten topo itegue, eta gau ez irizteia Raccoon Cityra, eta hor sartzeia komisaldegira, eta hor jarraitzeu historioak. Kristona da, bai historialdetik, bai hori jokagarritasuna, da nola indago, nola... Claro, 3. pertsonan izan da, nik azkena aurretik jokatu nuna zen 7. Resident Evila lehenengo pertsonan, eta impactantegoa beldur aldetik eta hola. Eta beste estilo batekoa da, pixkat klasikoa zela. Claro, azkenen gaiztok ez eskizu aurpegira etortzen, ez? Hori da. Baina, Isa jauna odan hori, uste Isa jauna dela, horrekin kakagaltzetan iten hori, ateatzen aldiro. Eta joko eritu izan, erabat eharra eta gomendagarria. Bai. Ez balin bazea oso kakatia. Baina, ez da hola beldurrezko joku bezala ez da joko dituten fuertenetako ere, nahiko eramangarria da, eta hori, edarra PlayStation 4 jokatu nun, da asko disfruta nun. Elegante?
Ilargiren 5. Nik 5. postuan novela grafiko bat ekarriet. 2024an Nintendok kaleratutako Emio irrifartxua. Esan behar dizut, Tasio, nire lehenengo novela grafiko izan dudala, eta, bukaera hobetuko nuke, baina orokorren asko gustatu zaiten jokua da, eta animatu nau beste novela grafiko batzuk jolastea. Magez eta Nintendo garatutako jokua da, eta Japonian girotzen da. Bertan, jokua hasten dugunen ikasle baten gorpua agertzen da, eta, historio hontan, detektibe gazte baten azalien sartuko gea, pixkat misterio hau argitu nahian, edo hilketa hau. Poliziakin elkarlanetan ibiliko gea, eszenarioak pixkat arakatuz, jendiakin, testiguekin izketa inez, galdeketak inez, eta, zeatik Emi irrifartxua, ez eta askoik kontauko, bino, badirudi, hilketa honek erlazioa izan dezakeela kondaira batekin, Emio irrifartxuan kondairakin. Orduan, bazuk detektibe bezala baita, junbarko dezu deskubritzen, ze gertatu zan kondaira hortan, kondaira den edo erreala dan gertatu zana, edo kondaira hortatik zer dun historio horrek erreala, eta bar. Eta, asko unkitu nindun historia nahiko polit, pixkat gogor batean sartzen dizun jokua da, baina gomendatuko nuke, oso polita da. Arki. Famoso izan zen bukatu intzialako kopiak, ez? Bai, baina... Garesti jarri zuen hor, gero ja kopia gehiago saldu zean, kopia gehiago intzituen. Betiko kontu da, bai. Bapaten sortzia jutzi zioten, eta prezioak goraka intzuten, gaina etzon inon, fisikon, Eta halako baten, kopia berrik, kaleratu dituzte, argitaratu dituzte, bai. Piskator movida egon zan. Arki. Venga, Tasio, zure 5. postuan. Silent Hill 2 survival horror joku famatua, Konamiren eskutik. Eta hau, oso berzio berezia jokatu nun, batetik, ez nun jokatu PlayStation 2ko berzioa, baizik eta PC-erako intzuen Enhanced Editiona, gaina hori zale talde batek intzun, PC-erako, PlayStation 2ko jokua, grafikoko betuta, eta pixkatola remaster muko bat, baina zale batzuk indakoa. Eta horrekin gutxi ez, eta Zitalek, gure adiskide Zitalek euskeratu intzun jokua, eta euskeraz jokatu nun. Hau da, Zital Horror Collection. Hoi da, The Zital Horror Collectioneko beste ale garrantzitsu bat. Eta, hori dakizuen bezala, gamerantzia.eusen topatuko zu hori itzulpenan atalen, euskerazko jokuan atalen topatuko zu. Eta, hau 2001ko jokua izan zen originala, PlayStation 2koa, eta Jagobaren historio ikaragarria. James eta Mary, izango zen, ez, inglesez? Bai, eta euskeraz Jagoba eta Miren zean. Jagoban historio ikaragarria, nola iristean Silent Hill herrira, ze iritsi zaio Jagoba gutun bat, Miren bere emaztean gutun bat, Miren bere emaztea urte batzuk lehenago hilda zeon, eta gutuna iritsi zaio, da esaten antzeola, Silent Hill entzeola, eta tortzeko, eta ba. Hazi historioa, Eta hortik aurrea gertatze zianak, zein baino zein, Ez que... ikusi entzunantzat Tasiok zuzenen jolastuzun eta gertutik bizitu genuen Jago bata, Miren da beste batzuen historioa. Bai, beste nola zen, Mirentxu zen, Miren da Mirentxu, bai. Garanta, unkigarria, azze bukaera, oso historio fuertea, oso fuertea. Hau ez da inbeste beldura pasatzeko, baizik eta gauza makaorro bat ola, psikologikoa, gorra, tristea, historio fuertea oso. Ilargiren 4. postuan. Ratchet and Clank, aparteko arrakala. Play bosta baldin badukazue, jolastu beharreko jokua. 2008 baten argitaratu zen, Sonyn eskutik, PlayStation 5ko esklusiboa da, baina, hasiera baten, baina gerora ordena gailutarako irten zan baita, nonbait 2023an, eta, garatzailea Insomniac Games estudioa izan da, eta, bertan multibertsua salbatu behar dugu. Hoi, dimentsioen artean arrakalak sortzen dira, eta zuk konponduin behar dezu, zen nola ez Nefarius doktore maltzurrak, oaine, ibilia maltzurkeitan, da kriston sarraskia montadu unibertsuan. Orduan, gure laguntxuak konponduin beharko due.
Nasmen hau, arrakalak, dimentsio batetik bestea salto, gozada bada, kriston velozidade eta akzio pila duen jokua da, eta nahiz da shooter bat izan, 3. pertsonan, esplorazioa du, plataformea du, eta joku bikaina. Puzleak ere baitu, pila bat disfrutatu non. Shooterra da batez ere, nik uste non 3 dimentsioko plataforma joku bat zala. Shooter izugarri pila du, bai. Baina akzio asko du, mugimendu asko du, plataformea du, baina bai, nik esango nuke 75% shooterra dela. Bai, gaina gaizto asko izateitun jokua da, Ratchet & Clank, beti izan da. Eta, bueno, zure 4. jokua eta xio, eman? Shenmue B, aventura jokoa Sega eta AMB estudioen eskutik. Bueno, ez barkau, Sega AMB estudioaren eskutik. Dreamcasteako ateazan jokua, eta gero Xboxako ateazuen baita. Nik PlayStation 4ko bersioa jokatuet. Antzeko ala ez dut uste remaster handik daukenik, port bat dela esango nuke. Eta urte bete lehenago jokatu nun bata, eta jarraipena. Rio Hazukiren historioa, Shenmue baten gaizkile bat dago Landi izenekoa, eta Rio nahi eta akatzego ez. Eta orduan bere arrastoan atzetik dihoa, Rio Hazuki. Landi gaizkilean atzetik dihoa, eta bigarren atalontan Hong Kone eristea. Hong Koneko Rio nibilerak bizitzitugu, atzerritar baten gisa, zerbea japonesa, eta hizkuntzan asuntoa dago oso gaizki resolbitzeuna jokuak. Bai. Ez da bortazitzen goen, azarratuten ez da. Baina gauza asko hola izatea, bai zinean da, bai pelikuletan da bat. Bai. Eta Hong Koneko ibileratan, pertsonai harrigarrien laguntza jasoko, eta jendekin hitzein, esploratu, ikertu, borrokak eta quick time eventak daude. Eta historio eta soinu banda aldetik, ikeragarrizkoa jokua, ikeragarrizkoa. Gero, astezea, Hong Koneko portuko Aberdeen izeneko auzoan astezea, eta gero beste auzo batzuk ezautzen duzu. Orduan mundu erdi irekio dela esango nuke, baina oso txikia da, laukale daude, auzo batan bestea. Claro, bere garaien flipante xamarra zen, gaur egun ikusita oso txikia da. Gero, autobus hartu eta Kowloon hiri arresitura iristezea. Bai, beste zonalde bat. Honekin flipauta da honitzen. Bai, zonalde hori, eta gaina benetan existitu zen hiri auzo bat zen, hiri bat zen. Hong Kong barruko zea bat ezela, distrito bat ezela. Eta hau oso flipante izan zen, nik enun ino izan zuen Shenmue bia jokatu horretik. Izan zen hau legeik gabeko eremu bat ezela bihurtu zen. Baina hoi, errealitatean? Bai, errealitatean, hiri arresitu bat ezela, eta hasi zian hor eraikuntza egiten aloloko, kriston kuxida da, kriston eraikuntza luzek, eta gero eusar gauza egite zuen dola. Eta legedik gabe barruan. Bai, pixkat aparte bezala gauzan, orduan, adibidez, meikuak eta dentistak eta hola, han lizentzi gabe jutezian, han jartzen zituen konsultak eta merkeagotala. Orduan, kanpotik jutezen jendea, hori. Bai, edo agian gauza itxusitan tirokatu diate eta bertara juten zinean, ez? Bai, eta igual bertan tirokatu dute zintuen, eta mafia asuntok, ez da gize, oso flipantea, da, arkitektonikoki nola, dana itxi da, dana eraikita da, eta, zan, ze, gero, 83an eta 84an arten, bota intzuen, eraitxin zuen dana, porsako, aurreko urte batzuk pauzituen desela joatzen dana. Bai, eta jokuan, zonalde hoize, brutala izango da. Jolastiko. Bai, kristona, oso flipantea. Eta pelikulan batzutan eatea izan omen da, Jackie Chanen pelikula baten atea omen zan da hori ikusteko gauket. Asunto horrekin interesa dutan, hau. Hori, interneten dara ez daude bideo asko, eta ikusi nolakoa zan da hori, baina... Gutxi, informazio gutxi, eta port bat esan zuzela jokagarritasun aldetik zemuz gaur egun? Bueno, edozenek esango luke traketxa, baina ez da egin, nik uste ez. Nahiko simplia jokua da aurrera jun, da jendekin hitzein, da gero borrokak dira pixkatola, ez da Virtua Fighter o estilo hortan, nola? Borroka joku normal bat ezela gutxora era, nahiz da pixkat gehiago moitzezen, nola? Eta oso guapo da. Merezi bat ezer historio batik, eta gero, historia bukaera oso politia, oso politia bukaera, baina dana irekita gatzea, horren moztu eta historioan erdin.
eta gero, 3 ateazan arte, 18 urte pasau zian, Haze pila, Eta 3 ataz igual urrengo urtean itzengo du. Bai, ez. Bai. Ondo, gaizki, hor txutzen dugu misterioa. Bai. Beraz, ilargiren 3. Like a Dragon, Pirate Yakuza in Hawaii. Bueno, joku polit hau, 2025 kaleratu zen, Segan eskutik, eta Ryoga Gotoku garatzaileek sortutako abentura zorua da. Bai PlayStation 4ako eta bai 5ako dao, eta gero Xbox Series eta ordenagailutarako. Bueno, pixkat ezagutzen ez duzuenok, pentsatzen gutxi zeatela, baina esan beharrik ez Like a Dragon sagan spin-off divertigarri bat dela, eta bertan kontatzen da nola Goro Majimak istripua eukitzen duen, eta honen ondoren irla batian esnatzen da, memoria erabat galdua du, ez daki zein den, eta bere burua zein den ez dakila, Majimak pirata bilakatzea erabakitzeu. Hola, irlako pertsonai batzukin hitzeiteu eta esateu zeatik ez, ni pirata izango naiz. Eta erabakitzeu pirata izatea eta altxorrak bilatzera eta irlak arakatzera irtetea mundura, bere barkuan. Kriston pokoa da, kriston mini joku pilatu, jakuzak ditun bezala. Baina, gustatu zaitena da, barkuan ibiltzea, irla batetik bestera nabigatzea. Iristen da momentu bat igual pixkat errepikak horra diela, zonaldetxo batzutan, altxorrak harrapatzea, eta irletan barrena jutea. Baina, abentura, historioa, pila bat gustatu zait. Pila gustatu zait. Eta, protagonista, Majima brutala da, orduan bere eskutik abentura hau bizitzea oso divertigarria izan da, nik gomidatzen, jendia jolaztea. Jokorreko horretazte dit, nola nik 12-13 urtekin PlayStation bat eukin honeko historioa. Bai. Enekin oso ondo zein itzan, eta pirata izatea erabaken. Bueno, Tasio, eta zure 3. postuan? Hollow Knight Silksong, Team Sherryren eskutik, Metroidvania koskorra, PlayStation lagun jokatuen nik, beste, ia gaur egungo plataforma guztitako dago. Eta Hollow Knight Silksong, Hollow Knight batan jarraipena da, eta, historio hontan, oengontan Hornet eta protagonista, preso hartzeue eta Farlun izeneko erreinu ez ezagunea eramateua. Han, goiko hiribururaino, igotzeko bidaia hastea, zitadela horta igotzeko bidaia hasi behar du. Ze hastea, bidaia edo tortura? Tortura galanta. Bai, oso zaila alako jokoa. Esate bilargik, oso zaila, bai. Eta, horre deskubritu nahi du, zergatik baitu duten, eta erreinu horren atzen zer dagoen, argitu nahi du. Jokuan nire ustez, arte aldetik, ambientazio aldetik, soinua, musika, jokagarritasuna, kristona, baina izugarrizkoa. Izugarria. Hori bai, zailtasuna, oso abilazea, ez dela zailtasuna, nire kasun bentsat, pixkat tortura izatea jatua. Esango nuke, nahi behintzat, edozein Souls baino bastante zaila guaintzait. Bai. Zu bukatu zu, nik hortxe dut utzita bendik. Bai, bukaturet, kakotxarten. Bukatuet historio principala bezala. Hoi da. Eta... bukaera ona falta zaizela esan daiteke, eta hola, bai. Ja, karo, gero bukaera ona lortzeko, horra, ja, amore eman da neon, aldeten arte bukatukoet eta fuera. Ze gero dago, 3. fasea bezala. Bai. Eta hori ikaragarri zaila omen da, joku oinarrizkoa, dan zailakin. Nahi bentsat, gorra intzait, gorra. Gainea, 3. aktora salto inalizateko sekundaria desente burutu behar dira, eta nik uste hori pelotaia nahiko handiaz baldin bazen uninaia hori ziaro ite zaizula. Bai, nahi horta uztaian, Ja, pentsa nun, pixka probatengo edo bentsat hori nola, hostia, ezin sekundaria hauek, ez da izan, Ez que ni pixka terreta boka unun, esate izuet, Bai. Nire ustez zailtasunakin pixka pasa india eta nahi bentsat esperientzia garraztu gindit pixkat. Bai. Eta, baina. Baina, gero bapaten hori pasa eta azte zinanean pixkat esplorazioa eta ze politia jokua. Pena hain zaila hain izana. Zango nuke, joku doken gauza honena bosak dira, bosak espektakularrak dira, Bakarekan hori, zailtasuna daula, oso altu. Oso altu dago, bai. Nehartziak izango dira, o benetan altu dengoa. Zuek esan? Zuetako batek jolastu baldin badu, zemuz esperientzia. Hoi da. Bueno, ilargiren bigarrena.
Bai, bagoa zaurra poliki neria Assassin's Creed Shadows izangoa 2025 baita, Ubisoftek kaleratutako eta garatutako jokua. Hasiera batin PlayStation 5, Xbox Series eta ordenagailutarako atea zan, da gerogo, urte bukaeran Nintendo Switch 2ako ere atea zan. Aventura, akzio eta sigilo jokua da, RPG elementuekin, eta, 16. mendeko Japonia feudalean girotzen den jokua da. Bertan bi protagonista izango ditugu, hau asko gustatu zitzaidan, shinobi bat alde batetik eta beste bat samuraia. Eta jokuak dakan gauza oso politia dana da, bi pertsonaiak oso desberdinak diana, orduan, misioa edo historioa baten eskutik jolastu edo besteen eskutik jolastu asko aldatzea. Ze shinobia zeanetan, arintasun handia dakazu, eskalatzeko kriston habilidadia, sigiloan ere oso isila zea, eta, enkambio, samuraia baldin bazea, zarpaia zea, toki askotara ezin dezu eskalatu ze pixua dakazu, baino borroketan, gorputz edo aurkako borroketan, kriston indarra dakazu. Orduan, pertsonai bat edo bestea erabili, iteizu misio berdina, era diferenten jolastea. Hau, pila gustatu zitzaidan. Eta, Bastante goian jarri ez du, Bai, asko gustatu zitzaidan. Nik uste baita tematika oso gustokoa dakatela, baino Assassins bat izateko, azken aldin honetan jolastu duten, azkeneko urteetan jolastu duten, oberena. Aurretik Mirage jokatu zenun, hau gehiago gustatu zaizu, ez? Bai, Mirage bakan hona da, azkenin mundu infinito pixkat moztu zutela, eta nahiko joku zuzena dela, mapa txikiago da, eta hoi eskertu itea. Hemen berriz gertatzen zaizu Shadowsen sekundariak eta misioak, eta jenden edo etxeen arteko gatazkak, eta pixkat iristen da momentu bat, nahiko handia dala baita jokua, pixkat dana egiten jun nahi baldin bazu. Baina historia asko gustatu zitzaidan, eta aspaldiko partez desente disfrutatu dudan Assassin's bat. Luzea izan, baina nahi ez zitzaidan luzein. Eta konsiente nintzen, dizuten bezala jolasten nintzen egin, irekitzen zan, dakazu hola, zonalde bat non ikustezun hil behar dituzun pertsonaiak, edo gaiztuak dianak, edo laguntza eskatu dizunak, edo dikua zonalde, eta jute zaizuela telaraina bat bezala hunditzen, da iristen da momento bat, zatzezula, eskuetatik jute nahi zaitez, jokua hundiei da, bino, ez zitzaidan pelota egin, da danai aurre nion, da pila bat disfrutatu nuen, eremuz, zonalde, poliki, eta tope, pila gustatu zitzaidan. Eta Asioren bigarren postua. Metroid Prime 4 Beyond. Akzio aventura eta 3D Metroidvania joko entzutetxoa. Aizkideok, 2025koa, bertakoa, urtekoa. Silsone bai, Silsone bai. Silson urtekoa, eta Metroid Prime Beyond urtekoa. Inoz baino aktualago, Tasio. Bai. Hau Nintendo Switch bat eta birako ateran jokua da, nik baten jokatu nun. Bin bastante hobeto ikuste omen da eta moitze omen da eta dana. Retro Studiosen jokoa, Nintendoren eskutik. Eta, egi izango izuet, joku honek izan du polemika pixkat, notak diala, eta, Metroid Prime sagako joku txarrena ez dela jarri zuen, ez tegize. Nik argi eta horre izango izuet. Metroid Prime bat remastered, jokatu nun urte bete lehenago edo. Bai. Eta pixka gogorra entzitzaian, ze galdu iten izan. Bakizu, beste garai bateko joku bezala ez duenak ezer esplikatzen. Eta, joku oso da, baina nik inoiz zenun Metroid Prime bat jokatu, Metroid bidimentsiotako bakarrik, eta baten hartu nun hau, eta, ostia, kosta entzitzaian asko. Momentu batzuan galduta, kostata. Bai, guatzen naiz, tarteka pelota iten zaizula. Eta erdu, Metroid Prime 4 honek izan duen kritika handien hasi izan da, estilo klasiko hortatik alden duen dela pixka, eta gaur egungo jokalari tontontzat, gauza gehiago esplikatu dituela taula. Norantza markatzaizu. Bai, eta niretzako hori izan da kriston altxorra. Orduan nik askoz gehiago disfrutau dut hau, ze, hobeto esplikauta dago, errezagoa, eta nik gaina aurrekoan esperientzia eukita, pixkatu rolloa gehiago harrapatzen hon, eta asko disfrutau dut, asko gustau zait. Historio aldetik, egia esan nahi Metroidak historio aldetik ez bate grazek egiten. Hiltzait beti historio berdina dela. Kasu honetan,
Samusaran, Buros izeneko planeta misteriotsu bate iristea, eta teknologia aurreratu hauke, eta mehatxu arrotz bat, eta ze pasatzea hasieran bere gaitasunak galtzeitu. Ups! Sorpresa! Eta, bueno, joko negozken nobedadek dia indar psikiko mentalak erabiltzeituzula, eta baita ere motorra, brum-brum. Galdetu behar nizun, Eta desertuan zehar. Polemika sortu du desertuak, motorrak, ze iritzi dakazu, zonalde horrei buruz. Bueno, ez zait iritzen hain eskasare. Motorrena, bueno, hola, kristonare ez da. Bueno, Aspertzea iristen du, moton ibiltzea batetik bestea. bukaerako gal pixka, baina, ez da hola inbestere ibili berre. Zonalde diferentek desertuko puntu ezberdinetan, da motorren jutezea brum-brum, eta egia da, hasieran goiagoa, gero pixkatu errepikako gorra goitea, baina ez zait ditula aspertzeko muko lata ematen unikane, joko honeko motza da, eta mundu erdi ireki bat dala esango nuke haure, tarten bazen hortu dauke. Netzako joku borobila eta erabat gozagarria, esate dizute. Elegante. Da pixkat hori, historio aldetik eta hola, da personajek nola saltzeian, nola itzeiti zuen daula, pixkat dena pixkat modernosio zela, bata baino, zen izut bat remasterizatu baino. Baina, bueno, nire ustez joku oso egarra eta oso gomendagarria. Ilargiren lehena! Bueno, bani goti batekin ator, baino ez 2025ko gotia oioandik presentauta dakat. 2024ko Astrobotekin baizik, Sonyren eskutik kaleratu zana, PlayStation 5ko esklusiboa, noski, nola ez? Eta, bueno, PlayStationen 30. urteurrena ospatzeko atera zuten jokua eta 2024ko gotia izan zana. Ezer asko kontatzerik ez joku honi buruz, Tasio, Team Asobi karatutako lehen jokua izan zen, Japan Studio banatu ondoren, eta 2024ko gotia izan zen, esan duten bezala. Plataforma eta akzio jokua irudimentsiotan, eta, hoxe, batez ere irudimentsiotako jokutan oinarritua, hobeto esan da. Eta, hoxe, joku politia, koloretsua, divertigarria, eta, bueno, gamelu saio bat eskaini geniona. Bai, hori da, ikus gamelu Astrobot, esan behar non. Bai, ez da? Ikus bideo hori eta... Bai. Orduan honena, 2025 joko dezun honena, Astrobot. Bai. Hainbesteko? Bai. Eske, iteizu zure arazo guztitatik deskonektatzea, momentu divertigarri bat pasatzea, erreza gainea, batzutan pikatu itezea, ze desafio batzuk gogorrak dira, batez ere bukaera parten daudenak, eta orokorren asko disfrutatzezun jokua da, erresa da, aurrak azuz, mundu bakoitza abentura berri bat da, oso divertigarria da, parra itezu... Ze pasatzeu? Joku zailakin nazkatu inga? Ez dakit, baina batzutan zailtasunak alde batera utzi eta disfrutatu inbar da baita bideo jokutan dana, ez da mekaguen dioska ibiltzea izango. Vale. Bai, gaina, esango nuke jokuk duen gauza politenetaikoa dela, bidean PlayStationeko historiako pertsonai ezagunen erreferentziak eta ginoak eta topatzen dituzula, eta, bueno, bani, Sonierra naizela esan dezaketan aldetik, naiz da Nintendo eraman bihotnean, detailetxo hauek asko unkitu ninduten, da... PlayStationen fana zea, beraz. Oso politia da jokua, bai? Fan. Bai. Eta, bueno, Tasioren lehen postua. Nier Automata. Action RPG joko entzutetxoa 2017an. Platinum Games garatzailea, banatzailea Square Enix. Bueno, ikeragarrizko jokua, hau oso apartekoa, oso apartekoa nire ustez, Bai. Bai, ez dago konparatzeik beste joku batekin. Gamelu saio bat mereziko du. Bueno, ez balin bada Joko Taron beste joku bat, ze dena duki rollo hori. Bai, ez da? Baina, gamelu saio bat merezi du, bai. Nahi baldin bazute egitea, komentau. Hori da. Oen kontatuko izuet pixkatola laburpen txiki bat, eta gamelu saio luze bat, ingen ezake. Nahi kontau zin da brutala. Arazo hauzke joku honek behataz hitziteko. Ze oso gauza berezi gertatzea jokuan. Bai. Orduan, kontatzezun dana, pixkat ja spoilerra, sorpresa puntxo hori hauziteu, eta... Zaila izango zen, noraino kontatuta zer ez? Hombre, imerko genuke saio bat spoilerrekin.
hasieran aurkeztu dela, eta gero esan, bueno, mendik aurrako dana spoilerra. Edo kontuz landu saioa, spoilerrik gabe. Bai, baina eskasa goko litzake. Bueno, nik oain izango izutena ez dauke inongo spoilerrik, jokoan hasierako gaia puntuak arek aipatukoet. 11.995 urtean gertatzea. Urrutira jondo. Bai. Eta asuntoa da, lur planeta makinek okupatu duela, eta gizakik ilargira inber izan du ies. Bale. Kaixo ilargi. Zen egana. Bai. Handik, Jorha izeneko androiden armada bat sortzeue, gizakiak sortzeue, androiden armada bat, lur planeta berreskuratzeko. Orduan pixkat, protagonistak bi androide dira. 2B borroka androidea eta 9S analisi androidea. Eta bikote hori, lur planeta jutea, makinen aurka borrokan itea. Orduan androidek gizakin izenen, bezala, eta lur planetan dauden makinak. Androidak makinen kontra. Ostras. Eta nahi duena da, makinen aurka borrokatu, lur planetan, eta gizateriaren itzulera prestatu, ez? Gizateriak nahi duena da, hori, ilargitik berriz lur planeta bueltatu. Gure etxea bueltatu nahi dugu, ez? Eta orduan, gerran murgildu eta hasieratik oso gauza raro gertatzeia. Makinek emozioak adierazte ditue, eta kontzientzia daukiela ikustea. Eta gero baitare, gizakien benetako egoerai buruzko zalantza gaude. Vale. Orokorren jokuak lantzitun gaiak, identitatea, bizitzan zentzua, existentzian balioa, zer da gizaki izatea, oso joku sakona da. Eta esate dizute, historio aldetik, pertsonai aldetik, ambientazioa, musika, niretzako da, baina top jokua, Bai, ez da? Bai. Gero, jokagarritasun aldetik eta borroka aldetik oso ona da, ze Nier sagan aurretik ontzian jokuk eta ez zian izan ainonak. Bai. Nier jokua PlayStation 2koa, kriston fama nauke histori bezala eta ora. Baina jokagarritasun aldetik eta hola, Platinum Games sartu zen, dala Hakan / ondanak inditun konpainia igualanak dira danak. Bai. Eta konpainia sartu zen, da orduan kriston saltoa eman zuen alde hortatik. Eta jokagarritasun aldetik berezi da, ze burrukantzau eta tiro gaude bitarten da hori manejau inbarazu, eta nahiko kuriosoa, baina oso ondo inda dago, eta dana da, eharra. Baina hori izate dizute, gainontzen historio aldetik eta da, eta gero dauke puntu bat, ezin dana zaila dala esplikatzea, sartu gabe detailetan, Bai. baina dauke puntu bat, bideojoku bezala, niretzako, arte honi, bideojokuan arte horrei, disiplina honei, ozten nola esan, medio horrei, bultzada bat emate jola. Ze nola nahazteian mekanikak eta jokuan kontatzeana eta historion baitara ikusiko zu pixkat. Ghost in the Shell da rollito hori da pixkat. Androidek arima zer da, gizake izatea zer da, tal, rollo hori dago. Bai, edo androidek sentimentuak, makina batek sentimentuak izan ditzazke, hori dana, jokagarritasunakin nola nahaztean, bateratzen den? Bai, ze jokagarritasunak ero borrokan aipatu izut, baina fase diferente pila gauzke, joku motazko gauzke. Bai. Eta hori dana nola lotzean, eta gero bukaerakin ematen bukaera eta dena da, gauza bat, baina ikeragarrizkoa. Horren da gauza bat, ezin dana hortaz hitzen, ze pixka dizorra bite izu. Esperientzia. Baina gomendatu bakarrekin leike jokoa. Asko. Bai. Olako gauza gustatza gari mazazkizu, rollo hori, zientzia fikzioa, hori, izote duna harima, izatea zer da, tematika hori, rollito hori gustatza gari mazaizu, nik izaizu, oin flipau bindet, nik oindala 10-15 urte hartu hori manun joku hau, flipauko nun en kolorez, orduan oso flipauten egon tematika horrekin. Bai, ez da, orduan oin ja ezainbeste, baina, bai. Talar ere, kristona iritu zaitu. Ikerarri eritu zaitu. Hau urteko onenan netzako, baina asko bat ikaina, Jarra. Ze asko nabarmentzen jokoa oso desberdina. Bueno, hemen amaitu da gure top aurtengoz. Bai, gure top 6a. 6 gustokoenak. Bueno. Iritsi da momentu gogorra, Tasio. Gorots of the Year. Hortengo gure putza, gure joku decepzio ikam dina. Undina. Motzi atzezea undina esan da. No, decepzio bat ezen eretzako izan zen, zuketzen nuke nahi besteko espektatibare. Bate, baina zu bazen un. Joko hau nik eskuratu nun. Nik ikusi nun joko hau la hostia omentzala.
eta PlayStation Storeen digitalen ikusi nuen 4 eurotan ofertan, da esan nuen, venga. Eta gaina itxoin nuen, ilargi etorri arte. Elkarrekin jolasteko, bai. Gaina, guatzen naiz, esateziala, torri eta elkarrekin probatu behar dugu, kristona da, kriston esperientzia da, joku bat baino gehiago esperientzia bada. Bai, oso gauza, desberrein ematezun, Everything izeneko jokoa da, 2017koa, generoa esango nuke simulazioa eta jainko jokoa deitzeia baita. Oso zoroa da. PlayStation lago jokatu genuen, baina Switchako eta PC-ako ere badago. Eta hau David O'Reilly, artista irlandarrak sortu zuen. Hau joko experimental eta filosofikoa. Jokalaria eozein gauza bihur daiteke. Animalia, objektu, planeta, galaxia, baita universo osoa bea ere. Hola planteatuta jokuak bikaina emateo. Ez que la hostia emateo. Gero, ez dago helburuik, ez narrazio linealik, esperientzia kontemplatibo bada, eta Alan Wattsen hitzalditako zatien audioak entzutea. Alan Watts da filosofo, idazle eta erlijioetan aditu bat, oso interesantea. Bai. Eta, audioetan hitz egiteko existentziai buruz, unibertsoan batasuna, eta esplorazio kosmiko eta filosofikoa. Bai, supuestamente hoi eskaintza izu jokuak. Hori dana, aurretik bagenekin, baina gero hasi ginen jokatzen, eta karo, holako gauza sakonake hilarrekin batzen ezin dira serio hartu, katxondeon, astea beti. Baizea, Katxondeon, filosofana. Eta, karo, jokuake, katxondeako aukera eskainitezun, iruditan ikusten izaten bezala. Ze animaliko, ikusten zuen bezala, kroketan egiten bueltak azte gaina, klak, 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 hola. Kolpeka bezala. Orduan, hilar gehiago lahazte zen, parrez, eta ezin genuen serio hartu, eta orduan... bigarren minututik nila malkotan, nik ezin un pantalla bitu, ni malkotan. Eta geho ze, gaina, ez zu kontatu, barkatu, hau guztia gutxi balitz, beste animaliak komplikatu posible zen. Bai. Nolan panorama nola zeo. Ez denun gehiago jolastu. Nik erabakita duket, hau prepatu nunetik saio hau, beste aukera bat amarri dutela. Bai. Baina bakarrik, Nik gabe, zer esan nahi zurekin? Bai, aurre pixka serio hartu nahi da jokua. Ados. Eta zurekin bakit imposiblea dala. Nola ziko zera, parre? Bai, txura. Bueno, hausia izan da. Bueno, pues 2025 top. Vale, konta guztu batetik zer utzei zuen, iruzkin du, mesadez. Eta bestetik, zuen 2025ko ja pixka pasauta dago, eta guk apunta egite dugulako, baina 2025 jokautako jokutatik, hiru onena, gomendion bat, bueno, zuen top 6a, nahi bale mazue. Baita. Bakoitzen eguna, baina guri ere gomendatu jokon bat beste, guk epuratzeko eta aurro gamelo saio bateak hartzeko. Ados. Eta, jarraituko dugu beste saio batzukin. Adion short eta, gamer hauntxian eta hola beti jartzen ditugu bideo luzeak iteiteunen. Baina shortak adioz ez ditugu hor jartzen. Shortak gure kanalen, shorts atalea junda hor ikusiko dituzue. Batzu igual azalduko zaizkizue YouTubeen bertan, baina... TikToken eta ere bauzkau, ez? TikTok eta... TikTokerrakin geha, Instagramen bai? Instagramenik jartzen ditut bai, baina nire kontu. Dena den, saiatzen egea, hasten behin, ateratzen, shortak... Ez dut beti lortzen, baina, saiatzea baintzat maiztasun pixka batekin ateratzen, beraz, egun adi, short eta ebai. Eta hoxe, adizkideok, laizter bultatuko beste saio batekin. Adio! Zanuntza!